Bueno, nik beti esaten dut gauza bera, ez? E, errespetatu behar ditugula hausitegieko lanak eta erabakiak, ez? Baina hori alde batera utzita e, nik nahiko nukeena da e, ba, harin ba, arin argitzea kauza e, hau, ez? Nik uste dut e, urriaren hogeian daukatela e, legebiltzarraren e, konstituzioa formalki eta nire ustez beharrezkoa da e, Kataluniako hausitegi gorenaren aldetik, e, ba, bueno, argitzea kasu hau, eta nik espero dut horrela, horrela egin, ez? Eta beti pentsatzen dut e, justizia ezin duela politika ordezkatu, ez? Eta daukagun e, problema Katalunian itxeleskoa da, eta e, problema politikoa da, ez? Eta politikaren eskutik E, lortu beharko genukeela e, ba, bueno, irten bidea, ez? Espainia da demokrazia konsolidatu bat, eta perfekzioa lortzea zaila da, baina zailatu behar gara egunero, ez? Politikaren aldetik, justiziaren aldetik, eta edozein e, lan aldetik, ez? Bueno, nik eh, irakurri dut eta uste dut ez eh, dutela ondo planteatu fiskalaren aldetik, ez? Eh, eurak ari dira eh, kereia bat eh, sartu diote, mas, eh, presidenteari delitu bat konkretuki imputatzen eta ziurazki bera delitu hori ez du kometitu baizik eta beste ezberdin bat, baina beste ezberdin hori ez da agertzen kereian. Hau da, bueno, juridikoren floriturak dira hauek, baina hori horrela dago kereiaren idazkian eta hori nabarri geratuko da baita ere e, urrengo egunetan, uste dut. Bueno, argi gratu dana da, e, eta nik beti defendatuko dut e, gure sistema demokratikoa, nik uste dut e, eure defektoak eukiko ditu, nola ez, nina ez da perfektoa, baina e, horrela funtzionatzen du eta horretarako daukazu errekurtsoak eren e, posibilitatea eta, eta orekak, orekaren sistema bat dauka ez bere baitan. Baina egia da, E, alderdi popularra eta Rajoi eta Espainiako gobernua momentu honetan ez duela ondo jokatu e, Kataluniarekiko eta hori e, nik uste dut invalidatzen zaiola e, Rajoiri presidente gaia bezala aurkezteko ez. Ez dakit zergaitik galdetzen dute beti gauza bera, eh? zehaztasunak, zehaztasunak, nik uste dut. Eh? Begira, eh, esan nuen gau elektoralan, ez, pasadan igandean, eh, orain tokatzen dena da eh, mai batean esertzea eta hitz egitea eta politikaren momentua da, eta eskatzen dutena eh, Kataluniako gehiengo bat, eh, geiengo nagusiena da e, itxegitea eta irten bide bat, ez? Eta irten bidea da e, noski geratu nahi direnei, direnen txat, ez? Argi dago kuperen aldetik boskatzen dutenak, ba ez dutela e, Espainian geratu nahi, ez? Orduan, hoietarako ez da e, baliogarri izango irten bide, inolako irten biderik, baina gehienak geratu nahi dira Espainiaren barruan eta nahi dute partekatu gainontzeko Espainiako herriekin proiektu amankomun bat, ez? Eta PSOE eh, dauka hortarako irtenbide proposamen bat eta irtenbidea da gure etxea berregitzea, ez? E, gure etxea konstituzioa 1978ko konstituzioa E, ale batzuetan e, zaharra geratu da. Eta orduan konpondu behar dugu. Eta erosoago denok sentitu sentitzeko ez. Eta zentzu horretan da gure proposamena. E, deitu dezakegu federala egitea edo beste edozein izena ipini dezakegu. Nik uste dut nominalizazioak ez direla garrantzitsuena kasu honetan. Garrantzitsuena da bide bat bilatzea, konpontzean gure arazoak eta proiektu E, ilusioz beteta proiektu bat mai gainean ipintzea eta partekatzea urrengo hogeta edo berrogei urtetarako, ez? Hori dago proposatzen duguna, argi dago eta oso hogeta bos e, horri aldetan azalduta daukagu, Granadako e, deklarazioan eta edo irakurri dezake e, web horrian eta interneten dago ezkegita, ez? Ez dut galduko orain, e, be, baina beste egun batean nahi baduzuen azalduko dizuet e. ba beti esan dut ba begira nik sozialista bezala niretzat hori ez da garrantzitsua ez eta esan behar dut eta esan dut e, askotan e, daukagun konstituzioan nazionalidade bezala definituta gaudela bai katalanak bai euskaldunak eta bai galiziako herriak ez e, eta zuzenbide konstituzionalan nazionalidadea eta nazioa gauza bera e, dira. Eh? Orduan, e, konstituzionalen reforma zabaltzen denean, ez da bai da hori ipiniko dute alderdi abertzaleak eta nik uslertzen dut e, euren txatori garrantzitsua izatea. Niretzat ez da problema bat izango eta nik uste dut peso eren ere ez. Baina guk ez dugu eramango errebi indikazio hori, ez da geurea ez, baina mai gainean egongo da. Niretzat garrantzitsuena da eta gure e, arazo larriena kudeak eta autonomikoan da e, eskumenen zanpaketa. Eta hori konpondu leike erreforma konstituzional batean. Argi esan da, zeintzuk dira, estatuaren eskumenak eta zeintzuk izan behar diren erkidegoen eskumenak. Hori alde batetik. Eta bestetik, zupen pentsa behar duzu baita ere, e, Europan eta e, gauza asko jaso direla azkenengo hogetama bost, hogetama zespi urteetan eta ez direna agertzen ez gure konstituzioan, ez gure erkidegoko estatuto gernikako estatutoan. ez. Adibidez, Europan sartuta gaude, e, globalizazioa dago, tresna berriak behar ditugu kudeak eta, ondo egiteko gure eskumenen kudeak eta, eta gure hiritarren eskubideak defendatzeko. Guk sozialistok horrela ulertzen dugu autogobernua. Nola defendatu gure hiritarren eskubideak hobeto, eskubide sozialak, ez? Nola gure etxe bizitza, gure osasuna, gure eskuntza defendatzen dugu, zanpaketerik eh, gabe hortarako blindatzea kompetentziak, dira, ale oso garrantzitsu bat, eta hori dago sozialisten proposamenean. Bestetik, senadua benetako lurraldearen eh, kamara bat egin behar da, eh, eta hori baita ere sakontzen du blindatzearen eh, gauza, eta alde berean, estatuaren borondatea konformetzerakoan, kontuan izaten dozu eh, erkidegoen borondatea edo Estadu federaleen borondatea. Eta horrekin Europara e, eh, joan algara denok batera posizio politiko batekin zebaita ere konpondu behar da nola agertzen garen eh, erkidegoak eskumen esklusiboak ditugun ez, erkidegoak Europan Bruselasen. nola, eh, gaudean zerita eta nola eh, parte hartu dezakegu. Naiz eta eh, pausoak Ez, ez, ez da Euskadi... Mm, e... da denok nola antolatzen dugun, han egoteko. Kataluanak, Euskaldunak, Galiziarrak, Andaluziako kideak, eta barreta bar, nola antolatu behar da. Ez niretzat ez, eh? doktrina konstituzionalaren txat, ez da gauza bera nik, ez nahi sinor gauza hortan. Hori beti argi esan dugu guk ez dugu e, defendatzen erabakitze eskubidea, ez dugu uste hori inolako o, gauza honik ekarriko leikela gure herrira, begira nola dago Katalunia eh, soberanismoaren ondotik e, eh, iru urte e, eh, gondira eta guztiz sakabanatuta dago, ez? Erdibituta erdibi dago. Orain daude bi alde Katalunian eta orain dela bost urte e, eh, zegoen bakarrik herri bat eta orain dago bi. Orduan, nik uste dut eh, hori ez dela irten bidea. Hemen guk beti behintzat sozialistok, Andoni Hortuzak, Eusko Alderdi buruzagia da, eta bere bidea aukiko du guztiz ezberdinak guretzat, baina guk beti izango gara e, proposamanaren aldekoak. Guk beti piniko ditugu proposamen positiboak eta ere ikitzaileak mai gainean. Nik uste dut orain, Katalunian behar duena, dutena da hori proposamen bat ipintzea mai gainean denok esertzea eta denok hitz egitea politikoki politika da, falta izan dana, eta nik uste dut hemen argi geratu dena da, Rajoiren inabilitazio politikoa jarraitzeko Monkloan. Nik uste dut behar duguna da Espainian aldaketa bat, eta Espainiaren aldaketaren aldaketa horren eskutik, e, eh, ba, hasi konpontzen eh, daukagun arazo guztiak eta asko dira Espainian, ez? Ez bakarrik Euskadin, ez bakarrik Katalunia, nikuz dut Espainia osoan eta Europa mailan hau eta beharrezkoa da hortarako bidea hasi eta bidea hasteko, ba bueno, gobernua aldatzea da beharrezkoa. Ba gure Euskal Herriko hiritarrek behar dutena da argitasuna eta ez e, terminologi berriak e, asmatzea, ez? Nik uste dut e, konponbideak behar direla eta gauza kargi eta garbi deitzea bere izenarekin, ez? Nik uste dut eta ez nik bakarrik uste dut, e, horrela delako, ez? <coughs> guk daukagu gure Gernikako estatutoa eta Espainiako konstituzioa eta horren eskutik daukagu daukaguna, ez? Eta da gure erakunde modernoak eta gure beharra da orain erakunde moderno horiek hogei garren mendean eraikita izan direnak, hogeta bat garren mendera eraman, ez? Hortarako beharrezkoa da, uste dugu guk, eta horregaitik aldarrikatzen dugu, Espainiako Konstituzioa berritu behar dela, Gernikako estatutua baita ere berritu behar da, sakontzeko autogobernuan, tresna berriak edukitzeko gure hiritarrak defendatzeko hobeto eta baita ere gure barne egitura, gure herriaren barne egitura baita ere modernizatu behar dugu, ez guk ez gaude ez 19. mendera begiratzen ez 20. mendera, ez? Guk uste dugu garaia dela denok batera lan egitea Euskadi hogeta bat garren, mendean sartzeko benetan maila guztietan gure hezkuntza, gure osasuna, gure azpiegiturak, gure erakundeak denok ez. Eta hortan gaude eta horrezgaitik egiten ditugu proposamenak egiten ditugunak ez. Ba begira, pena asko ematen dit, pena asko ematen dit. Hain momentu eh, garrantzitsuetan egonda da, eh, ez egotea, ez eukitea herrian bizioa, ez? Nik hori da niretzat e, eh, galera nagusiena. Eta bestetik estrategia falta, ez? Eh, Pentsa zazu, jaularitza hau, e, eh, PNV-ek eh, elduzela eh, ajurianera, bakarrik El eltzeagatik, ez? Eurak nahi zuten hor egon eta badaude, ez? Baina zeukaten estrategia bat ez osasunan, ez eskuntzan, ez eserren, ez? Eta pasatu ziren lehenengo urte guztia, le lehenengo urte osoa eman zuten e, denbora galtzen, ez? Zaiatu ziren ezabatzen gure gestio osoa. Eta gero, bapatean, ba, bueno, izen berriak ipini dituzte gauza guztiei eta gure gauzak eta gure gestioa berriro eskuratu dute, ez? Baina galdu dugu urte bat eta guk eta nik hori esan diet behin eta berriz ezin dugula galdu beste urte bat, ez? Gaude orain gure azkenengo legealdiaren urte azkenen, azkenean, azkenearen atean, eta oso garrantzitsua da ez galtzea, ez? Azkenea, ekonomia bat batean, bueno, adibide, agian berpisten ari da, eta uste dugu aprobetsatu behar dugula, ez? E, gauzak egiteko, eta, bueno, Euskadi hogeita bat garren mendean sartzeko, ez? Orduan nik, kritika nagusiena da hori, ez? Ambizio, ambizio, falta, herri ambizio falta eta estrategia falta. Zer, behar dugu begiratu orain e, datorren e, e belaunaldietara, ez? Prestatu behar dugu Euskadi 2025-2030 urterako, ez? Eta hori gaurtik hasi behar dugu. Ezin dugu itzaron ez denbora galdu, ez? Hori da nire kezka nagusiena eta nire salaketa. oso hermetikoak dira, eh? Ez? Eta kanpotik ez da ezer aldaketa, inolako aldeketa, aldaketarik ikusten, ez? Eh? Ba ez, eta malez ez, ez dut ikusi hori legealdi honetan, ez? E, ziurazki eurek e, arazo arazoak eukiko dituzte euren barnean, baina esan dudan moduan oso hermetikoak dira ez da ezer nabaritzen eta inolako aldaketarik ez da nabaritzen euren diskurtsoetan, ez? Nik eurekin e, nago legebiltzarrean eta ez da, olako aldaketarik ikusten, ez? E, nik uste dut oso simplea da, ez? E, hau da, e, esan behar dana, da, hemen Euskadin e, jaso ez egoela inolako e, zentzurik, ez? indarkeria ez dauka inolako zentzurik defendatzeko ideia politikoak, eta ezin dela inork hil edo baitu edo estorsionatu, ez? ez ideiaren gatik, ez estaduaren arrazoiaren gatik, ez? Hori da, gainontzeko talde guztiak esaten duguna, eta oraindik ez duela esaten eskera bertzaleak, ez? Hori da, eskatzen duguna, E, zendoki, ba, bueno, azteko bide bat, ez?